Esperientzia bat kontatuko dugu, egin duguna, oinarritzen da, proposamen teoriko batean, baina gero egin dugu, ez? Ekintzailea gara gu ere bai. Agurainen 4 egun horiek proposatu genituen, 75 ordu euskaraz, 18-tik gorako aguraindarrak ziren gure helburu, ez? Eta proposatu nahi genizkien hizkuntza portaera berri batzuk. Eta portaerak, aipatzen dut, ze ohiturak aldatzera ez ginen aiegatzen, ezen gure helburua. Portaerak behin eta berriro errepikatzen direnean, ordun bihurtzen dira ohiturak, baina 4 egunetan kontziente ginen ohitura bat sortzea oso zaila dela. Ordun portaera berriak proposatzen genizkien hizkuntzak kudeatzeko. Hor dituzue datu batzuk, aguraingoak, ezagutza interesgarria, asko igotzen du umeak sartzen direlako hor, baina adin batetik aurrera ezagutza oso bajoa da, eta erabilera ere hor ikusten duzuen ehuneko 5. Otsailaren 23an bilera bateran konbokatu gintuzten, agurainen 3 urtetan behin 15 ordu euskaraz jaia antolatzen da, eta han bileran geudenean, lehenengo galdera izan zen hori, ez? Berriro jai hau ze ondorio uzten du herrian, erabileran. Bilera hori izan zen pixkat galderen bilera bat, baina galdera interesgarriak, ez? Galdera horrekin, galdera hori ipini genuen mailaren gainean, baina beste galdera bat etorri zitzaigun, ez? Eta jai bat ez bada zer antolatzen dugu, ez? Eta, hilabete horietan, genuen Lutxo Egiaren esperientzia eta eginda zegoela, 2015ko udan, eta gero Donostiako Egia auzoan, Egian euskaraz ekimena egiten ari ziren. Eta, hau, bizkat, interesgarra da jakitea, ze gu abiatu ginen hortik, jakin gabe zer emango zuen horrek, ez? Aktibazio ekimen horiek. Gero urte honetan ikusi dugu ze evoluzioa eta, ze arrakasta ere eduki duen, ez? Baina ordun hori genekien, zegoena hori zen. Ordun, hori botatzean bileran, galdera gehiago agertu ziren, ez? Euskara hutsean, agurainen, eta zenbat izango gara konpromiso hori hartuko dugunok, ez? Nahi dugu, baina ahal dugu, eta nola egiten da hori? Euskara hutsean agurainen nola egiten dugu, ez? Galdera hau, azkenengo hau bota da gero, ez? Ikusi genuen, genuela behar bat euskaldunok, edo aguraindarrok behintzat, eta zen behar bat, jantzi bat, teknikak, baliabideak, estrategiak, egoera horiei aurre egiteko. Denok kontziente ginen, esate genuen euskara hutsen aritzea, genekelan lehenengo minututik topatuko ginela euskara gutxi dakitenekin, aritzen ez direnekin, erdaldunak, ulertzen dutenak, edo erdaldunak ulertzen ez dutenekin, ez? Orduan, hizkuntza kudeaketa bat nola egiten den jakin behar genuela, ez? Ikusi genuen beharra aguraindarrak izitzeko, alde batetik euskaldunak aktibatzeko, baina erdaldunak ere horiei klabe batzuk eman behar genizkila egoera horietan eroso ere sentitzeko denok, ez? Alden neurrian. 9 hilabete hauetan, otsailetik azaro arte, lehenengo 2 hilabete pasatu genituen antolakuntza mailetan eta gauzak prestatzen, baina hortik aurrera, azken finean guk egin duguna izan da, portaera berri horiek proposatzea modu ezberdinetan. Pedagogia bat egin dugu hilabete horietan. Abiatu behar ginenean, ez dut aipatu, baina lehenengo bilera horretan, hainbeste galdera egin zirenean, ez zuten alde batera bota proposamena. Margen bat eman ziguten eta esan ziguten, 15 egunetan ekarri proposamen bat, zehatzago. Orduan, bilatu genuen bizkat, zeri heldu proposamen hau egiteko, ez?
Eta, garai hartan, irakurri genuen argia aldizkarian zegoen artikulo bat, Peio Jauregirena, eta horretan oinarritu ginen, ez? Eta Peio Jauregik esaten du, jendeak erdaratik euskarara jauzi egin dezan beste remediorik ez duten egoerak sortu behar dira. Erabilerak motivazioa ekarriko du. Nolabait, orain arte pixkat alrebes ibili gara, ez? Motibatzen erabilera ekartzeko jendea, baina Peio Jauregik proposamena beste norabidean doa, ez? Erabilerak ekarriko duela motivazio. Jauregik proposatzen ditu 3 elemento. Egoera bat, beste remediorik ez duen egoera bat, urratzaileak, egoera hori sortuko dutenak, eta moldatuko direnak egoera horretan, urratzaile horien jokaerak. Eta, 3 osagai horiek hartuta, akotatu genuen egoera, izan genuen, azaroan 8, 9, 10 eta 11 sortuko dugu egoera bat, non euskara beharrezkoa izango da. Nortzuk izango dira egoera hori sortzen dutenak? Oraingo euskaldun aktiboak. Hor sortzen dira portaera berri horiek, portaera urratzaileak, orain arte egiten ez genietuenak, euskarari gehiago usteko, eta orduan egoera berri hori sortuko dutenak, ez? Eta beste guztiak egokituko dira. Eta hor sar daitezke euskaldun pasiboak, horiek errez moldatuko dira, baina hor sartzen dira erdaldunak. Eta hauekin, pixkat lan finago igual egin beharko genuke, ez? Orduan, 3 osagai horiek hartuta, osatu genuen gure proposamena. Eta hori izan zen, bigarren bilerara eraman genuena. Hor ikusten dira, behan, euskara ezagutzeko eta erabiltzeko gogoa sortu nahi dugu. Peio Jauregik beharra edo beharrezkoa izatea proposatzen du, gu bilera horretan esan genuen aldatuko genuela terminologia eta esango genuela gogoa. Baina gero, etengabe beharrezkoa edo beharra erabili dugu. Eta horretarako, akotatu genuen 4 egun horiek, 75 euskaraz, asteartetik ostiralera, jai egun batetik pasatu gabe. Egunerokoan zentratu nahi genuen. Umeak ere, 18tik berako gazteak eta umeak nolabait alde batera utxita ere bai, helduok izan behar ginen erreferentzia, eta gero jaietatik edo ospakizunetatik iesi ere bai. Eta gero, beste 2 elementu horiek, euskaldun urratzaileak, jokabide aktiboa piztu nahi dugu agurainen, horretarako gero ikusiko dugu aurrerago, euskaldunak aldundu eta euskaldunak aktibatu. Eta beste aldetik, jarrera positibo bat aurkitu nahi genuen erdaldunen artean edo herri mailan, ez? Eta horregatik, agurain prestatu behar genuen, eta horretarako 2 gauza egin genituen. Orduan, hau proposatu genuen bigarren bileran eta baietz atera zen. Hasi ginen antolatzen, eta erabaki genuen momentu horretan autogestionatzea eta autofinantzatzea. Zergatik, ez ginen elkarte bat, ez ginen talde bat, herritarrak ginen, bilera horretara joan ginen 20 lagun inguru edo, eta horrela abiatu ginen, izenik gabe edo talde baten izenarekin izan gabe. Finanziazio aldetik ikusi genuen genitula 2 gastu batez ere. Zirela aktibazio ikastaroak antolatzea, TELP deitzen direnak edo alduntzeko ikastaroak, eta gero beste aldetik egin nahi genuen pedagogia hori imprentan edo paper lanetan gastatuko genuena. Berez, diru askoz genuela behar, eta ikusten genuen modu bolondresean egin nahi genuen. Beste aldetik, agurainen ere udalarekin ez daukagu harreman konfiantza askoa, historikoki ere ez, euskalgintza eta instituzioen artean ez dugu izan filin hori edo elkarrekin gauzak egiteko, ikusten genuen gure mezua, gure ekintza berria zela, urratzailea zela ere bai, proposatu genitun mezuak berriak izango dira eta orain arte gutxi entzunda edo entzun gabe, orduan erabaki genuen udalari ez proposatzea, eta orduan autofinantzatzea. Esan dudan bezala, 20 lagun elkartu ginen horretarako, batzuk fitxatu egin genitun, bere lanbideengatik edo bere herrian parte hartu duten ekintzengatik,
antolakuntzarako lan konkretu batzuetarako, ez? Eta lau talde egin genitu. Bat, arduratuko zena, helburu hori betetzeko. Beste bat, agurain prestatzeko, beste bat, transversala egitasmoa biztarazteko, eta laugarren talde bat dana koordinatzeko. Bi helburu horiek, hor ezkerrean dagoena, gure mapa, bi dinamiketan izendatu genuen. Bat, nik 75. Abiatzen ginen norbanakoen konstientziatik edo erabakitzetik. Baina, erabaki hori gero bihurtu nahi genuen kolektiboa, eta hor dago honen indarra, da aktibazio kolektibo bat, baina norbanarengatik abiatuta. Orduan, aldez aurretik eskatzen genien aktibazioa esatea. 4 egun horietan nik euskara hutsean egingo dut. Orduan, sortu genuen triptiko bat, hor ezkerrean agertzen dira datuak betetzeko eta sinadura bat emateko, orduan horrela joan ginen pilatzen zenbat sinatzaile, zenbat personak euden agurainen konpromiso hartuko dutenak. Momentu ezberdinetan, kalean, jaietan, ateratzen ginen eta triptiko horrekin, hasieran bakarrik hori geneukan, gero joan ginen osatzen beste elementu batzuk, baina horrekin bakarrik aktibazio bat nolabait aurretik konpromiso hartzeko eskatzen genien. Zer eskatzen genien? Bere bizitzako arlo guztietan euskaraz aritzeko, Eta hori planteatzen genuen berehala, bazeuden bi persona mota, batzuk berehala bai, pizkat bi aldiz pensatu gabe, orduan hori pizkat azaldu behar zitzen gehiago nola egin behar zen hori, pizkat benetan errealidade ikusteko, eta beste batzuk bilera horretan, hasierako bilera horretan agertzen ziren zalantzan, eta hori nola egiten da. Eta hemen dago pizkat mamia, egitasmoaren mamia. Guk proposatzen genituen portaera berri batzuk, TELP edo aktibazio ikastarotan portaera berri horiek ikasten diren baliabide horiek edo jokaera horiek, lehenengo hitz euskarazei, erdaldunei ere bai. Erderaz erantzuten badizute, horrek esan nahi du ulertu dizutela, eutxe euskarari, elkarrizketa elebidunak sustatzeko, segi euskeraz, erderaz hitz egiteko eskatzen ez dizuten bitartean, daukagun joera horrengatik berehala erderara pasatzeko, ez eutxi, esaten ez dizuten bitartean. Esaten dizutenean, aukera desberdinak egon daitezke, segun ze egoera den, elkarrizketa motxak baldin badira, orduan jarraitu daiteke euskeraz, eta, zure inguruko batzuekin adostu euskaraz aritzeko. Basikoki hori zen proposatzen genien portaera aldetik, Naiz eta gero garatu dugu beste modutan eta egoera ezberdinetan azaltzeko. Baietz esaten zutenekin, datu base bat egiten genuen, eta horrela komunikazio bat geneukan astero haiekin boletinak bidaltzen. Gomendio horiek, azkenean redakzio lan bat egin genuen, eta gero gomendio horiek tantaka joan gara azaltzen, edo bidaltzen. Txapa bat egin genuen, baina ez identifikatzeko asmoarekin, baizik eta alduntzeko asmoarekin, hartua dut erabakia. Ezen esateko ezeukan esan nahi hori, bakarrik identifikatzeko nor sinatu duen. Besterik gabe, nik erabaki dut. Nik erabaki dut egingo dudala 4 egun horietan. Gero, ikusiko dugun bezala, komertzioekin eta kolektiboekin, egin genuen zerrenda bat, zein lekutan ez zieten eskatuko erderaz hitz egiteko. Horrela osatu genuen esku horri bat, eta hori euskaldunei ematen genien, nolabait erresteko bidea. Aktibazio eta aldundu 3 tailer antolatu genituen, baina badakigu tailer horietara zenbat jende etortzen den. Gure kasuan 20, 30, 40 lagun etorri dira. Baina, bazeuden beste 200 piko lagunek jaso behar zutela nolabait horri ikasten zutena, baina ez direla joango ikastaretara, Eta hor etorri zen, guk proposatu genituen gauzak ailegatzeko ia 300 lagun horien gana, Liburu hauek txandak abili ziren, esan dudan bezala, redakzio lan bat egin genuen gomendioekin, eta webgunean ipini genuen hasieran. Erdaldunentzako gomendioak ere, euskaldunentzako gomendioek ondoan beti ipintzen dugu, haiek jakitea zer egingo duten erdaldunek ere erresten du haien jokaera ere bai, boletinak egiten genituen, astero emailez, WhatsAppez, sare sozialetan, gomendio berdinak, portaera berri horiek, dekalogo bat egin genuen jaietako egitarauan,
Mikrobideoak, denbora osoan mezu berberak, baina formato ezberdinetan, sirimiri bat bezala jendeak jasotzeko. Kartel hau egin genuen, hirurehun kartel, eta pareta zeuden herri guztietan, herrian pareta zeuden leku guztietan, ipintzen genituen, ez? Alea aldizkarian ere, egin genituen gomendioak, eta gero gida hau, euskaldunentzat eta erdaldunentzat gomendioak. Buzeanatu genuen, etxe guztietan, eta hori izan da, nik 75 kanpaina, hau da, euskaldunak alduntzeko eta aktibatzeko egin duguna. Bi ohitura aldatu gane egin ditolako, eta hemen bai ohitura hitz egiten dugu, euskaldunok berehala erderara pasatzeko joera. Berehala ez den du, ze ohiturak automatikoa dira, ez gara gelditzen ikustera zer egiten dugun, edo zer ez dugu egiten, edo zergatik egiten dugun. Hori bai da ohitura, orduan horrekin apurtzeko portaera berriak proposatzen genituen. Euskaldunon ohitura bat, eta beste aldetik erdaldunen beste ohitura bat, berehala erdera pasatzeko eskaera. Hori guk 75 kanpainaren barruan kokatzen dugu. Basikoki, eta hemen dekalogoan lehenengo gehien ikusten dena hori dira mezuak, bi portaera proposatzen genituen. Egoera edozen delarik ere, egin ezazu euskaraz guztiekin, eutxi euskarari, hori da konsigna, eustea euskarari. Beste aldetik, erdaldunentzat, intenta entender lo que te dicen en euskera, aunque no lo hables, aunque no lo entiendas todo. Hau oso importantea jotzen dugu, aunque no lo entiendas todo. Hori proposatzea erdaldunei. Egoera horietan, lasai egoteko, eta bidea emateko euskararen erabilerarako. Autolikatzen dira, zenbat eta gehiago eutxi euskarari, ordun eta gehiago egokituko dira euskaldun pasibo horiek edo erdaldunek, eta zenbat eta gehiago egokitu erdaldunek eta euskaldun pasibo horiek, ordun eta gehiago utxiko diote euskaldunek euskarari, Erdian zer dago? Elkarrizketa elebidunak, eta hori da saiatu duguna sustatzen egoera askotan. Orain, bagoaz gu kanpainarekin. Hor bi gauza egin ditugu bakarrik. Egokitzeko portaerak sustatu. Euskaldunei heldu diegu banan-banan, sinadurarekin, datuekin, eta bar. Erdaldunei ez, bota ditugu modu ezberdinetan, gomendi horiek ea zer jasotzen zuten. Orduan, funtzio berri bat proposatzen genien, orain aipatu duguna, intenta entender. Saiakera hori egin, ulertzeko, agian oso elkarrizketa motza dira, ez da behar gauzan direk, ¿Quieres bolsa? Eroskiko kutsa zaina da. ¿Quieres una bolsa? Haundia da, txikia, grande o pequeña, haundia da. Egoera horietan posiblea dira eta oso horrezak dira, Orduan, egoera horietan erdaldunei aukera hori emanez. Erdaldunentzako gomendioak idatzi genitun, 7 hizkuntzetan idatzi ditugu, kartel berberak leku guztietan, erdaldunentzako mezuak, horbean dira, bi horiek, gauza berarekin, redakzio berberarekin, mikrobideoak eta gida hori 7 hizkuntzetan. Eta gero bizitak egin genitun. Banatu genitun kolektiboak, merkatariei eta beste batzuk modu ezberdinetan, klubekin eta beste batzuekin pixkat desbiatu gara, baina merkatarekin ikustut lan ona egin dugula eta horre eman dira emaitza honak, elkarrizketa elebidunak sustatu nahi genitun. Diptiko bat egin genuen, azaltzeko, datu bat osatu genuen ere bai, haiekin harremana edukitzeko hilabete horietan, lehen aipatu dudan esku horria edo posterra haiei ere publizitate nolabait egiteko nortzuk daude zerrenda horretan, baina konpromisoa hori zen, euskaraz, erderaz hitz egiteko ez dutela eskatuko, saiatuko zirela ulertzen euskaldunei, mapa digital bat osatu genuen, eta gero bizitak egiten genituenean, txartel bat ematen genien, eta hor komertzioan ipintzen zuten, Bukaeran, alfombra bana eman genien, nolabait euskaldunei ere erresteko identifikazioa leku horietan aukera zutela euskaraz eskatzeko, Beste ekintza batzuk egin ditugu ekimen hau ikustarazteko, prensa aurreko bat hemen genuen, leku fisiko bat lortu genuen, kale nagusian, horrekintzak antolatu ditugu, bilerak, kamisetak saldu genituen, udan jaietan ekimen bat egin genuen, jaietan ere bai kanpaina bat egin genuen tabernetan, euskaraz eskatzeko, udal aldizkarian artikulu bat, eta herriko sarreran ikusteko pixkat
jendea sarreran sartzen denean agurainan, ez? Bueno, 9 hilabete horietan hori egin dugu, hori izan da gure estrategia, ez? Pedagogia egin, hizkuntza kudeatu ahal izateko erosoa aguraingo herritarrei. Bueno, ailegatu zen azaroak 8 eta 4 egun horietan ez dugu zer antolatu. Bakarrik, hasiera emateko, elkartu genitun guk kanpainaren barruan sartu ziren kolektibo, merkatari eta erakunde guztiak, ez? Hauek dira bidea edo errestuko digutenak euskaldunei gure erabilera, ez? Eta bukaeran, azaroak 11, elkartu genitun sinatzaile guztiak, 284 lagunek izena eman zuten, horiek dira euskaraz bizi nahi zutenak agurainen, eta argazki kolektibo bat egin genuen. Bueno, eta zer gertatu da 4 egun horietan? Galdera batzuk egin genizkien, sinatzailei, 100 lagunek erantzun zuten, eta ekarri ditut 3 galdera, ez? Harreman berriak sortu dituzu 4 egun hauetan? Ipintzen genien non sortu, eta hau izan da erantzun digutena, ez? Bueno, gure ondoria da, ekimen hauek balio dutela hizkuntza mudantzak egiteko. Eta nolabait prestatzen diren eremuak, gure kasuan dendariak, tabernariak bereziki prestatu ditugu, hor ematen dira harreman gehien. Lan mundu adibidez ez genuen ikutuz, ez geneuzkan baliabiderik ere ez, eta hor bakoitzak egin ahal izan duena edo adostu ahal izan duena gertatu da, ez? Eta beste arloetan, hori izan da azkenean gure estrategia, izan da proposamenan batzuk egin, pedagogiarekin, gomendioekin, eta gero bakoitzak bere egoeran moldatu behar zuen, zegoen txapa identifikatzeko edo. Galdetzen genien ze portaerak ipini dituzte martxan, ez? Eta hau ere interesgarria da, hau dira lehen aipatu ditugunak, hau interesgarria da, ze ikusten dira portaera guztiak ez direla berdinak, errestasun aldetik. Orduan, gure ondoria da, 180 oinarrizko aktibazio batean sartu dela. Oinarrizko aktibazio hori izan daiteke lehenengo hitza euskara esatea eta gero adostea ingurukoekin. Baina gero besteak asko zailagoa dira, eta dezente jaisten da. 120 jaitsi da portaera horien ejekuzioa nolabait, ez? Galdetzen genion ea ze asmoa duten, irabazi duten harremanekin jarraitzeko edo ez. Hasieran esan dudan bezala, gure helburuak ziren ohiturak sortzea, bakarri portaera berriak sortzea, ez? Baina, erantzun digute, baietz asmoa dutela jarraitzeko, harreman berri horiekin. Guk kanpainaren balorazioan, egia izan da, egitasmo honen lan neketsuena, bisita kopuruengatik eta harremanak egiteko prozedurarengatik, bisita horiekin, baina oso satisfazioa handikoa izan da, eta emaitza oso ona ere bai, uste genuen oso zaila zela eskatzen geniena, baina gero ikusi duen bezala esan digute errezi izan dela, eta gero erantzunetan ere, konpromisoetan ere ikusten da, ez? Egin ditugun bisita horietatik bakarrik 10 esan digute ez, eta 10 horien artean daude, gaitasuna ez zeukatenak, eta gero segun zen negozio mota, ez da gauza bera fruta denda batean edo kindegi batean hiztegi oso mugatua da edo tailer mekaniko batean, azalpenak eta konbertsazioak askoz mamitsuagoa direla. Orduan, bi arrazoirengatik egon dira ezetxo horiek, ez? Balorazio aldetik galdetu genien, galdetu genizken gauza batzuk, eta esan digute ez dela zaila, ez dela izan zaila, ez? Orduan, nik uste dut hor usatzen direla gure beldurra asko. Gure lehenengo bilera horietan ere beldurra asko genituen, ez? Eta konturatu gara kanpaina honen barruan, pixkatze konplejoak ditu gure euskaldunak gauzak eskatzean edo martxan ipintzean, ez? Gomendioak ere baliagarriak egin zaizkiela. Orduan, hor jarraitu daiteke pedagogia hori egiten eta emaitza jasotzen ere bai, ez? Erdaldunengan esan dudan bezala modu orokorrean jokatu dugu, ez banan, ez? Eta, galdetu genien euskaldunei nola ikusi dituzten erdaldunak. Eta, esan digute batzuk egokitu direla. Ikusten dugu sakontzea posiblea dela. Erdaldunak ez da talde ikutu ezina, egin daitezke gauzak,
Eta oso garrantzitsua dira gainera, ze oso hurbilekoa dira, ez dira datu makro soziolinguistikoak hor daudela, baizik eta oso hurbilekoa dira, zaindu behar ditugunak eta bueno, erakutsi behar diguna ere bai, nik uste dut prest daudelako ere harrera egiteko eta aurre egiteko ere bai, egoera ezberdinetan. Bueno, agurainen ze ondorio geratu dira, gure ustez inertzia bat sortu da eta gura indar batzuk geratu dira aktibatuta eta aldunduta. Ez du egin neurketa bat jakiteko ea orain ze erabilera dagoen, baina gure inpresioa hori da. Esan dudana, inertzia bat geratu da, estres linguistiko gutxiago dugu euskaraz bizi nahi dugunak, leku asko identifikatuta ditugu, jende asko entzun ditu mezu asko, nola konportatu behar den, gomendio horiekin eta horrek ekartzen du portaera batzuk eta jokabide berri batzuk lehen gertatzen ez zirenak, horri inertzia hori. Euskalgintza bera ere aktibatuta geratu gara, ordura arte, pizkat desaktibatuta geuden, ez genekin nondik jo, zertan eragin, erabilera igotzeko, eta orain badugu zerbait esku artean, aurrera begira, sakondu behar duguna, ze hasi besterik ez dugu egin honekin, ez. Eta, gure ustez, ja bukatzeko, egitasmorekin bi gauzak agerian geratu dira, ez? Nik kanpainarekin 284 lagunek adierazi dute euskaraz bizi nahi dutena. Hori agurainen uste dugu zenbaki ona dela, eta horiek blindatu beharko ditugula, ez? Horiek zaindu beharko ditugula eta aukera gehiago eman. Orduan nahia hor dagoela, ez? Eta beste aldetik guk kanpainarekin ikusi dugu ze adostasun sozialera ailegatu gaitezke. Dira, bi faktore askotan zalantzan ipintzen direnak egitasmoak edo politika linguistikoak ausartagoak egitea, ez? Guk uste du nahia badagoela eta adostasun soziala eta praktikoa agerian geratu dela 134 kolektibo erakunde eta establezimendu horiek nola konpromisoak hartu dituzte erresteko euskararen erabilera, ez? Orduan bi horiekin, guk eskatzen duguna da politika linguistikoak aktiboagoak eta ausartagoak gure herrian, ez?